25 urte hauetako jardunean, Osatekek bere sorrerako helburua bete du. Irudiaren bidezko diagnostikoan erreferente bilakatzea eta arlo sanitarioko antolakuntzaren eredu izatea. Lortutako helburuetatik haratago joan nahi du baina Osatekek. Etengabeko hobekuntza eta osasun arloko kalitatearekin duen konpromezuak bultzatuta, etorkizuneko erronkak identifikatu eta epe ertainera gauzatu beharreko jarduera estrategiko nagusiak zehaztu ditu. Erresonantzia magnetikoko makina berrien edatzea, informazio sistemen gaurkotzea, ikerkuntza, garapena eta berrikuntzaren aurrerapena, antolakuntzaren berrikuntza, euskararen ezartzea, arreta ez presentziala, Osatekeko profesionalak. Azken urteetan, osasun sektoreko proba eskatuenetakoa bilakatu da erresonantzia magnetikoa. 2018 eta 2019 artean, Osatekek gutxienez ospitale eremuko 3 makina instalatuko ditu. Osatekeko profesionalen behar ezberdinei aurre egiteko, Osakidetzaren sistemekin integratzen hasiko da Osatek. Bai asistentzia aldetik, bai giza baliabideen kudeaketa aldetik, bai kudeaketa ekonomiko eta finantziero aldetik, eta gardentasun legea betetze aldera ere. Lehentasunezko ikerketa bideak zehaztuko dira, eta beste antolatzaile batzuekin kolaborazio zaluko ereduak ezarriko dira. Halaber, erakundeak ikerkuntza garapena eta berrikuntza bezala zer ulertzen duen hausnartzeko beharra ikusten da, eta berrikuntzari eskaini diezazkioken errekurtsoak zeintzuk izango diren. Antolakuntzaren berrikuntzarako apostua egingo da. Garai berrietara egokitzea eta behar berrien aurrean lerrokatzea izango dira Osateken barne egitura eta prozesuen eguneratzeko oinarriak. 2018 eta 2021 bitartean, Osatekeko lanpostu guztietan gutxieneko euskara maila bat eskatuko da. Horrez gain, euskararen erabileraren normalizazio plana aurrera eramango da. Euskal herritarrek Osatekekin dituzten harremanetan euren eskubide linguistikoak bermatzeko. Arreta ez presentziala Osateken beste jarduketa arlo bat da. Osatekek orain arte egin duen moduan, kudeaketa soziosanitarioan sostengu teknikoa eskaintzen eta Euskadiko teleasistentzia estrategiaren diseinuarekin elkarlanean jarraituko du. Teknologiak ez du ezertarako balio, erabilera egokia emango dion giza talderik gabe. Estrategia eta helburu estrategikoen jarraipenerako sistematika zehatz bat ezarriko da. Arlo ezberdinetako arduradunek modu aktiboago batean parte hartzeko aukera izan dezaten, eta modu honetan kudeaketa partekatuagoa sustatu dadin. Gainera aurten bertan, Osateken egiturazko plantillaren gehikuntza onartu da. Honek lanpostuen egonkortze prozesuari ekiten lagunduko digu, pertsonalaren kontratazioetan kalitate handiagoa lortzeko. Hauek dira lehen hausnarketa fasean identifikatu diren lerro estrategiko nagusiak, eta datozen urteetan garatuko diren jarduketaren giltzarriak. Etorkizunarekin bat eginez, etengabe lanean dihardugu Osateken.